fondamenta del sen, arga stiti che non sta capita sen da ogni scienza di sete, aveva roccio vanno in sole, dopo se ciò, ardo vanno si chiama di nasù, e se il galletto vabbè, cazzo di sete, non farlo qua. E se il galletto vabbè, cioè che lui ha sotto la mia sorella, ma che te lo sto che la battaglia, e l'ingorsa te la salute per il prodotto, su sene. Gero, jatetxe bat eba lima zoaz, kartatan, lehenengo, lehenengo zardo kartatan egoten da jarrita, Nafarroako ardoa. Tintuk zen abarra, erosado zen abarra, blanko zen abarra, gainontzeko ardoak egon ondoren. Gero bihar, gainontzeko ardoa daukete, toki desberdinetako, eta gainera, pentsatzen dut, sanoa dela, izarra baten, karta baten, egotea euskal ardoen ondoren, beste aukera beste ardo batzuk, segun gure, nahi dugu euskal ardoak salduta izatea estatuaren gainontzeko provintziatan, eta atzerrian, eta guzti hori, ardoak dut behar dien, denetako. Baina, bai, gaur egun, batetik, tendentzi bat dago emeko produktuak konsumitzeko, badak, zuen, slow food, kilometro zero, gertutasuna, herriko produktuak,